Kaixo Raquel Pascual naiz, Tolosaldea eskolako informatikako irakaslea. 6. bidalketaren bideoa da hau, eta bideo honetan teknologia eta estatus digitalen erabilera ikusiko dugu. Ikasleen ebaluazio prozesua betzeko gaitasunen eskurapenean bilakaera egokia bultzatuz. Edu markoko 4. esparruarekin lotuta dago eta kompetentziara ebaluazio eta feedbacka. 3 atazen bitartez landuko dugu kompetentzia. Lehenengo eta behin, gai baten inguruko aurre-ebaluazioa nola egiten dugun ikusiko dugu. Gaia izangoa informazio sareko informatika sistemen administrazioan hardware moduloan kokatuta dagoen gai bat. Gai honekin landu egiten dugu lehenengo gaitasuna. Gure kasuan lehenengo gaitasuna, lehenengo erronkan landu egiten da. Ikusteko ze aurre ezagutzak daukaten bideo honetan azalpena ematen dugu. Hemen ikusten dugu lehenengo gaia eta hasi-hasieran kontsulta bat bete behar dute. Adierazle desberdinak agertzen dira eta beraiek markatzen dituzte zeintzuk ezagutzen dituzte. Kontsulta berdina erabiltzen dugu baita ere moduloko 3 gaitasun teknikoen autoebaluazioa eta aurre ezagutzak jakiteko zeintzuk diren. Pasatuko gea orain 2. atazara. Nun eskatzen dana, kasu honetan da tresna digital bidezko ebaluazio formatiboaren estrategia azaltzea. Kontsulta erabiltzen dut aurre ezagutzak neurtzeko, baina baita ere balio dit autoebaluazioa egiteko. Ikaslek egiten dute beraien gaitasun teknikoen autoebaluazioa inkesta hauen kontsulta hauen bitartez. Autoebaluaziotik aparte, baita ere egiten dute koebaluazioa berekideei eta irakasleei balorazioa. Erronkaren bukaeran, erronka nola jundan aztertzen dugu. Hortaz aparte, gaitasun, zeharkako gaitasunen autoebaluazioa ere bai egiten dute. Gaitasun teknikoen ebaluazioa Moodleen bitartez egiten dugu. Moodleen kokatu egiten dira nahi ditugun jarduerak eta bertan jasotzen ditugunean balorazioak jartzen ditugu. Galdetegien kasuan gainea aldegu zehaztu zein izango da gutxienezko nota eta beste atal batera pasatu ahal izateko baita ere zein izango da gutxienezko nota. Informazio guzti horrekin jardueren kalifikazioen izara osatu egiten da, nun jarduera horiek multzokatuta daude eta informazio guzti horrekin gaitasun teknikoen ebaluazioa burutzea daukagu. Hemen ikusten da izara. Eta bukatzeko gaitasun teknikoen ebaluazioa web aplikazio baten bitartez egiten dugu eta gutxienez 2-3 aldiz erronka bakoitzeko errubrika bakoitzean baloreak zehaztu egiten ditugu eta oharren bitartez feedbacka ematen dugu. Honekin bukatu egiten dugu 2. ataza honen azalpena eta pasatzen gea 3. atazara. Tresna digital bidezko feedbacka. Sakatzen badegu bideo ikusiko da. Kasu honetan ikusten dugu zeharkako gaitasunen feedbacka lehen komentatu dudan bezala hemen oharretan, balorazioak ikusten dituzte eta oharretan feedbacka ematen zaie. Hemen ikusten da jarduera baten feedbacka nola ematen dugun. Kalifikaziora juten garenean,
ikus dezakegu nola oharra eta balorazioak jartzen ditugun. Ikasle bakoitzak emandako feedbacka ikusiko du. Hemen ikusten dugu esandakoa. Lehen esandakoa, nola autoebaluazioa, zeharkako gaitasunen autoebaluazioa betetzen dute inkesta baten bitartez, nola kideiko ebaluazioa burutzen duten, eta baita ere irakasleoi erronkari buruzko balorazioa ematen diguten. Eta honekin bukatu egiten dugu azkenengo bidalketa honen azalpena. Mila esker, hurrengoan.